Bueno, bideo honetan ikusiko ditugu magnitude batzuk eta euren artean zelan egiten diren unitate aldaketak. Batzuk gogoratzea izango da eta beste batzuetan sakonago aztertuko ditugu, ezta? Bueno, baditugu luzera, azalera, volumena, masa, edukiera eta abiadura. Bai? Orduan, fijatzen bazarete luzera, masa eta edukieraren kasuan unitate batetik bestera aldatzeko bideramar eta zatiamar egiten dugu. Aldiz, azaleraren kasuan bidereun eta zatieun eta volumenaren kasuan bidermila eta zatimila. Abiadura aurrerago azalduko dugu. Bueno, ikusiko dugu momentutxu baten zergaitik azaleraren kasuan egiten dan bidereun volumenaren kasuan bidermila adibide hauen bidez. Bai? Bueno, hemen daukazu azalera. Orduan, gu daukagu hemen orrialde bat, gaina azal bat. Eta honen azalera kalkulatzeko egiten da formulak dioen bezala oinarria bidera altuera. Oinarria bidera altuera. Oinarria kasu honetan metro batekoa da. Eta altuera ere berbera, metro batekoa. Beraz, azalera kalkulatzeko metro bat, bider metro bat, bat bider bat bat, metro bider metro, metro karratu. Orain, galdetzen badidate, metro karratu bat, zenbat dezimetro karratu dira? Bueno, tor gaitezke ona, eskala honetara eta egin, bat bider eun. Bale, ederto, eun dezimetro karratu. Eta nondik dator hori? Bai, zergaitik egiten dugu bider eun? Bueno, ba, fijatzen bazaret hemen, nik metroak lehenengo aldatuko ditut dezimetroetara. Bai? Metro bat, badakigu, 10 dezimetro direla. Hau da, hau bada dezimetro bat izango ditugu honetariko 10 alde honetan eta honetariko beste 10. Bai? Beraz, formula aplikatzen dugunean, 10 dezimetro bider 10 dezimetro, zer emango digu? 10 bider 10, 100 dezimetro bider dezimetro, dezimetro karratu. Eta gauza bera egin dezakegu zentimetroekin. Metro bat dira 10 dezimetro, baina 100 zentimetro ere bai. Bai? Beraz, 100 zentimetro hemen eta 100 zentimetro hemen, 100 bider 100, 10 mila. Zentimetro bider zentimetro, zentimetro karratu. Bai? Ulertzeko hau, eta azkenean erabili izateko eta arinago egiteko ikusiko dozue, ba, erabiltzen dela bidereun eta zatieun metodo honekin. Bueno, orduan, azalera ikusita, pasatuko gara volumenera. Volumenean, oinarria eta altuera bakarrik izan beharrean, sakonera bat ere egongo da. Kutxa honek betetzen duen espazioa adierazteko, ezta? Orduan, eskalan fijatzen bazarete, egiten dugu bidermila eta zatimila. Zergaitik? Metro bat hartzen badot, metro bat hemen eta metro bat hemen, honen volumena zelan kalkulatuko dugu lehenengo. Bueno, ba, formula honekin, oinarria, bider altuera, bider sakonera. Hemen daukazue. Bai? Beraz, bat, bider bat, bider bat, zenbat da? Bat metro, bider bat metro, bider bat metro, bat metro kubiko. Bai? Eta lehen egin dugun gauza bera, eskatzen badidate bat metro kubiko zenbat dezimetro kubiko diren, onatorriko gara eta esango dugu, bale, metro bat 10 dezimetro, metro bat 10 dezimetro eta hemen ere bai. Beraz, formula aplikatzen badugu, 10 dezimetro bider 10 dezimetro bider 10 dezimetro dira 1000 dezimetro kubiko. Bai? Oso ondo. Bueno, orain ikusiko dugu volumena eta edukieraren arteko erlazioa. Bai? Volumena da, kutxa batek, adibidez, gorputzek, orokorrean, gorputz guztiek, betetzen duten espazioa, okupatzen duten espazioa. Eta edukiera da, bertan sartu daitekeen likido kantitatea. Bai? Kasu honetan, metro kubiko bateko kutxa bat daukagu, eta bertan sartu daitekeen kantitate maksimoa kilolitro batekoa izango da.
Hauek ikasi behar dituzue, bai? Metro kubiko batean kilolitro bat sartuko da, dezimetro kubiko batean, bai? Hau da, txikiagoa den kutxa batean litro bat, eta are txikiagoa den kutxa batean mililitro bat. Bai? Beraz, hemen daukazu volumenak alde batetik eta edukiera beste alde batetik. Metodo honekin erlazionatu egingo ditugu bai volumena eta edukiera. Bai? Hau da, metro kubiko bat, esaten badidate, zenbat litro diren, hau da, zenbat litro sartzen den metro kubiko batean, bai? Hasiera hemen izango dugu, piniko dugu horrela, hau izango da gure hasiera, eta helduko gara litro hauetara, ezta? Beraz, jarraitu dezakegu goiko bide hau eta jeitsi edo berantza eta zuzen. Bai? Hauek oso presente uki behar ditugu gure buruan, bai? Dezimetro kubiko bat litro bat, zentimetro kubiko bat mililitro bat, eta metro kubiko bat kilolitro bat. Beti. Bi badaukagu, honetariko bi. Beste hiru badaukagu, honetariko beste hiru. Horrela, bai? Baliokideak dira. Hau da, zenbaki bera izango dute unitate desberdinekin. Orduan, bueltatuz gure galdera honetara. Metro kubiko batean zenbat litro sartzen diren. Era bat da goikoa, goiko bidea hartzea. Hau da, metro kubiko bat lehenengo pasatuko dugu dezimetro kubikotara. Bat bider mila, mila dezimetro kubiko. Bai? Eta orain, oso erraz, dezimetro kubikoak eta litroak balio bera izango dute. Beraz, zuzenean ipiniko dugu mila litro izango direla. Listo, metro kubiko bat litrotara. Beste aukera bat da, betik egitea. Metro kubiko bat badaukat, kilolitro bat izango dut. Eta orain, kilolitroetatik litroetara. Bideramar, bideramar, bideramar. Hau da, bider mila. Kilolitro bat bider mila, mila litro. Emaitza, berbera ikusten dozu edala. Bai? Oso ondo, beste adibide honekin adibidez. Bi dezimetro kubiko, zenbat mililitro diren. Zenbat mililitro sartzen diren. Emetik, ona heldu behar dugu. Bai? Beko bidea jarraitu dezakegu, bi dezimetro kubiko, bi litro izango dira, eta orain, litroetatik mililitroetara, bider zenbat, bider mila. Hau da, bi mila mililitro. Eta azkena, 2,5 dezimetro kubikotan zenbat kilolitro sartzen diren, ba, beko bidea hartuko dut. Dezimetro kubikoetatik litroetara eta gero kilolitroetara. Beraz, 2,5 dezimetro kubiko, berdin, 2,5 litro. Orain, kilolitroetara heltzeko, zati mila egin behar dugu. Beraz, koma dagoen lekutik, hiru posizio mugitu behar ditut. Bat, bi, hiru. Eta gero 0, jarri. 0,005 kilolitro. Bueno, eta maitzeko, gogoraraziko dizuet zelan egiten ziren biderketak eta zatiketak komadun zenbakiekin. Bai? Orduan, kasu honetan azalera da, eta lehenengo adibidean esaten digu, 21,6 dezimetro karratu, dekametro karratuetara pasatzeko, ametik ona. Hau da, zatieun, zatieun, zati amar mila. Bai? Beraz, 10.000 lau zero dituenez, lau posizio mugitu behar dugu eskerrerantz, koma hasten dan lekutik. Bat, bi, iru, lau. Eta gero 0, jarri aurrean. Beraz hemen, bi zero izango ditugu. Horrela. Urrengoan, 21,6 dezimetro karratu ere, baina metro karratuetara pasatzeko. Hau da bakarrik, zati eun. Bai? Bi posizio, bi zero ditugulako. Bi posizio eskerrerantz. Bat, bi, 0.
Hemen, balio hau pasatu egin behar dugu zentimetro karratuetara. Orduan, kasunetan bider eun egin behar dugu. Bi posizio eskumarantza koma dagoen lekutik. Bat, ezta, eta beste bat zeroarekin. Horrela esango litzateke.